konpartxakin, eta, bueno, kaletikan jotzea, eta ondo pasatzea. Gehien bat ondo pasatzea, gaurkoa gehien bat ondo pasatzea eta disfrutatzea. Bueno, azkenen abesti hauek txikitatik joiteu eta ez dugu behar ensaioik, ja barneratuta dauzkau abestiak. Oida, gehien bada juntatze garako betiko jendea musika eskolan ikasi deunak, oida, elkartzeko, ondo pasatzeko. Gutzat garrantzitsua da egun hau, ze elkartzegea txikitatik ikasi deunak, ite deu gaur denak elkartu jo, eta gero afarin bat ohitura ez galtzeko eta juntatzeko betikok. Elkartu gara lagun batzuk, da pixka bat kaldereroi ambiente hori jartzen, dantzatzen ari, bi talde diteu, bat txikina, behaiek ateratzen jala, eta bestea mandina. Bueno, pixka bat alaia bezala, eta, bueno, nahi gehiago behaiena gustatzen zaiz edamaz mobido bezala, baina politakia. Oza, bueno, familian gauza da, bani txikitatik azten finen, ez dakit igual 8-9 urte, pixkanaka izan zen familik utzizun, da hasi ginen lagunei esaten, gero lehengusuk, eta hola, pixkanaka denak aigateat. Eguna politia izatea, ezta? Oso politia. Pena da jende gutxi mozorrotzeala, baino egia esan hor ambienten gauden antzat, bai musikontzat, eta inguruko jendantzat oso egun politia. Gaurko hasiera besterik, ezta? Hoi da. Guain inauterik datoz, eta disfrutatzea. Dantzatzen eta musika jotzen zartariakin. Nire lagun batekan utzi. Nire lagun batekan etorri naiz eta horrek utzit. Eta noiztik jaztezate? Ni gaur lehenengo aldian. Ni gaindera 2 urte, 3 urte. Noiztik jaztezate? Txikitatik, 3 urte, 4 urtetan. Bea bezala. Disfrutatzea gazako, egiten deulako. Bueno, eta inauteritan zertaz mozorrotuko zaten? Ni Mendizalez, pirataz da funkiz. Mendizalez, pirataz eta gero irukiz. Tolosa guztitikan buelta itea, eta hola inautori etorrera emango jo. Abestu eta ondo pasa. Noiztik jaztezate? Txikitatik, 5 urtetatik hola hasi ginean, da guain denbora urtero hola berdin aite dugu. Eta gustokoa dezue? Bai. Asko. Zer da gaurko egunen egiten dezuena? Gaurkon arratsaldean prestatu, deskantzatu, eta guain dena emango deu, abestingo deu, eta gero txaran ganatutik. Eta geroako ze plan? Abestekoa, gero ondo pasatzekoa eta Afalduta etxea. Barrandik ez? Ez gaur ez. Inauteritako reserbatzen aitzate ordu. Inauteritan dena botako dugu.